¡Grande Martín! Imanol Goazilekin, Imanol gaur Sansek arerio zaila izan du aurrean, Arenas Klub oso talde sendoa da atzean eta erakutsi du. Talde potoloa aur goran dago eta dudik gabe gauzak ondo ari egiten ez. Bagenek iguen zaila izango zala eta laxi izan da. Egia esan, partido nahiko serioa izan da, bai alde batetik, bai bestetik, aukera oso gutxik. Nire ustez guk xeose gexio izan dugu, azkeneko pase hori falta izan zaigu, aukera horiek golean bukatzeko ez. Baina benetan posizioati partidua oso serioa izan da eta holako partiduak ere jakinin behar da ezin danen irabazi baita ez galtzea eta gaur hori egin dugu. Komentatzen duzu agian azken pase hori falta izan dela, egia esan Sansek nagusitasuna izan du neurketa ia guztian, baina azken metroetan argitasuna falta izan zaio. Hori da zaiena, futbolian. Azkenengo metro horietan, gauzak onduitea eta asmatzea, ez? Hala eta guztiz, Arenas bere lana ondo bete du eta zaila izan da. Baina esate dizut, holako partidetan, aukera gutxi izatea, izan ditugu 5 bat hola, pena, horietako aleikan esartzea, ez? Baina ni posi ni joa, kriston lan induen mutilak, partido oso serioa, porteria 0 utzi du berriro, eta baita ere guztua eta muko lan egin du. Hurrengo asteburuan, bidaia luzea, Toledo hori bisita egiteko, Toledo play-offen burrukan sartuta dagoen taldea da. Beste partida diferente izango da, baina zaitasuna berdina. Hemen inork ez du oparitzen ezer, eta kostaitea puntuak ateatzea. Baina dudik gabe, gure nahiko momentu honean gaude, eta ea kapazagean 3 puntuak ekartzeko.